Auzoak ziste Maialen eta Nahiak. Nahiak, bi ahuntz erosi ditu etxe ingurua garbitzeko. Gaur, Maialen, ahuntzak zure baratzean atxeman dituzu. Maialen hasita, iluna bertsu zortziko tipian. Masina erostea ezazen hobeto, bi ahuntzak ikusita gelditu naiz seko, ahuntzak ziren pentseko belarrak kentzeko, ta ez nere etxeko sagarrak jateko. Larai, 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 sagarrak jateko. Zure sagarrak jaten duzte behar badan, egia bai sortzen du pixka bat ikara, baina dena garbitzen aldizute ara, baratze zaina baino asko zobea da. Larai, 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 asko zobea da. Naiz ahuntzak onak diren, agian zuretzat, burua makurzazu, auzokide behintzat, ahuntzik ez baitut nahi laguna neretzat, ta zer pentsatu duzu usain txarrarentzat. Larai, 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 usain txarrarentzat. Kexatzen hasi ziran eta berehala. Jabatzen zaizu, jabat da zuretzat, ahuntzen itzalan. Kaka egiten dute hori da normala, usain txarra egia baina naturala. Larai, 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 baina naturala. Natural da ostoa, natural horbela, nere pentze ederra, begira bestela, kaka egiten dute eta uste du horrela, ahuntzaren gauerdiko ez zula direla. Larai, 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 ez zula direla. Ahuntzak baratzean ta Maialen kesu, hau den hasieratik ejan adidazu, eta hain jabagarri bazaizkizu aizu, zure etxe inguruan esi bat jartzazu. Larai,